Ui! Faltan botan hauzue, nik zuek ere bai. Asteburu honi begira planen bila zaudete, adi urrengo minutuari. Asteburu osoan zehar, Latiorroko jaiak. Mendi martxa, gastronomia, aurrentzako ekintzak eta musika asko. Orozkoko goikiriko jaiak. Egitarau oparoa larunbat arratsaldetik aurrera eta igande osoan zehar. Eta atzetako jaiak, txikienentzako jolasak, bazkari herrikoia, txapelketak eta askoz gehiago. Larun batean, Urduñan, Antigualeko eta bildumazaletasunaren azoka. Artziniegan, Antzinako azoka egun osoko egitarauarekin. Laudion emakumezkoen futbol txapelketa altzarrateren eskutik. Eta udako bolo sari nagusia. Igandean, Amurrioko artzain-egun famatua. Urduñan, udazken gastronomikoa ospatuko da. Eta Arrankudiagako mendi ibilaldia duzue. Dudari gabe, eskualdeko txoko guztietan plan boloiak ditugu. Zein da zurea?